Telefonariaren bestaldean daukagu Bel Pozueta, EH Bilduko diputatua. Egunon, Bel? Egunon, bai. Bueno, horre aspaldidanik eskatzen zuten hau bera memoria historikoan lan egiten duten hainbat elkartek eta behingoz lortu duzu, Bai, horri heldu diogu, urte batez egon gara negoziatzen eta negoziazioak ez dira errezak izan. Ez dugu lortu nahi genuen guztia, baina lortu ditugu gauzak nik uste dut oso esanguratsuak direla eta memoriaren legeari ekarpen politak egiten diegu eta esaten dut berriro esanguratsuak. Eta bat da, Ezkabako gotorlekuak Nafarroarentzat eta Nafartarrentzat memoriaren gunea bihurtuko dela, eta nik uste dut hori zorretan zegoen Espainiako estatuak egia, justizia eta reparazioak benetan bihurtzeko eta betetzeko, eta lortu dugu, eta nik uste dut ospatzeko modukoa gaudela. Bai. Horre, prozedura nolakoa izanen da? Nafarroko gobernuaren esku geratuko da, eta gero eperik badago edo nola da kontua? Ez, berez da konbenio bat, ez da zesioa. Horrek esan nahi du, berez jarraituko duela Estatu Espainoleko eskuetan edo berea jarraituko du izanez, baina konbenio honen bitartez lortuko da bai egun Nafarroko gobernuak kudeatzea, bai bermatzea hor errekuperazioa eta zainduko dela memoriaren gaia landuko direlak, eta bai bermatuko dugu bai diru laguntzak eta bai Europara begira baitare handik jasotzea diru laguntzak eraikuntza osoak eta beringuruak memoriari dagozkion gauzak egiteko, eta eraikuntza berak baita ere konpontzeko. Eta hor, urtebeteko EPEA finkatu duzue. Horretaz gain, hitzartu duzue La Cumbre Jauregia Donostiako udalaren esku uztea, eta gero, batzorde independente bat sortzea, ez da, Bel? Bueno, bai, La Cumbrekoak bai lortu dugu, hori bai da zesioa, eta alde horretatik ikusten dugu lekua oso esanguratsua da baita ere gure memoriarako, ze hain justu Lasa eta Zabalak torturatuak izan ziren, ez bakarrik Lasa eta Zabalak, baina hori bai gogoratu behar dugu, eta bai horregatik mantentzeko gure memoria jakiteko bai etorkizunean zer gertatu izan da gure herrian torturarekin, eta hori lortzea eta La Cumbre horre egotea izango da moduak gogoratzeko zer gertatu zen eta bermatzea berriz ez izatea. Eta gero badaude, badaude batzorde desberdinak osatuko direnak, bat da batzorde bat osatuta bai pertsonak adituekin eta eta independientekin, beraiek jasoko dituzten bai aitortzak eta bai ikerketak egingo dituzten memoriaren inguruan eta gertakarien inguruan, eta horiek informe bat egingo dute frankismo garaian, gerra garaian gertatutako giza eskubideen urraketak oraindik ordaindu gabe edo errekonozitu gabe baldin bazeuden, beraiek osatuko dute informeak horiek kontutan hartzeko. Eta gero badago beste komisio tekniko bat baita ere giza eskubideen urraketak, baina ez bakarrik frankismo eta gerra garaian, baizik eta luzatzen da epea, eta hor 1983 arte. Orduan nik uste dut honekin ekarpen handia bada, ze askotan guk esan dugu transizio garaian ere giza eskubideen urraketa handiak eman ziren eta ez dira inoiz kontutan hartu, baita ere 1983tik aurrera ere, baina guk lortu dugu gutxienez ez geratzea 1978an, baizik eta 1983an, eta horrekin zabaltzen dugu onartzeko, kontutan hartzeko eta egia eta justizia lortzeko giza eskubideen urraketa horietan. Ederki, Bel, gaur tamalez ez daukagu gehiagorako astirik, besteren batean lasaiago mintzatzeko astia daukagun, aukera daukagun. Estimatua, besarka handi bat.
Mila esker, aio. euskalherriairratia.eu